Nora zoaz? Gero kontatuko dizut nerea. Agur. Iepa! Iepa! Bai, ona etorri nahi nuenik. Irratia beti da aukera ona nahi duzun hori iragartzeko. Ze azkarra zaren, Pots. Arratsaldeon, Pots? Aitziber grados! Zer zabitza hemendik? Ba begira, azkar batean esango dizut. Kontua da, bigarren eskuko azoka bat egin dugula etxean, eta bezero bila gabiltza. Eta iruditu zaigu irratia leku ezin hobea dela, gure kontuak promozionatzeko. Bada, gu irratia egiteaz gain, publizitatea ere grabatzen dugu, eta kuinak ere bai grabatzen ditugu. Nahi duzu erakustea? Bai, mesedez! Venga, guazen! Ai, ze ilusioa! Irratia, 19. mende amaieran sortutako komunikabidea da. Eta leku askotatik entzun genezake. Autotik, mugikorretik, irrati konbentzionaletik. Albistea jasotzeko edota musika eta elkarrizketak entzuteko oso baliogarria da irratia. Baita publizitatea egiteko ere, hehe. Irrati estudioak leku isilak izaten dira. Izan ere, kazetariak oso konzentratuta egoten dira bertan. Saioak grabatzen diren gelak soinu isolamendu handia izaten dute kanpoko zaratarik ez hartzeko. Eta hori bai, irrati estudioetan punta-puntako soinu ekipamentua izaten dute. Soinu mailak, mikrofonoak, bozgorailuak eta kable pila bat. Baina zenbat kable dauden hemen? Begira, batzuk lodiagoak, beste batzuk meagoak. Eta zertarako balioko du honek? Ui, hobe dut hemendik alde egitea. Elkarrizketak eta saioak izaten dira irratiko gauzarik politenak, eta kazetariak oso langile finak dira, bai hoize. Gaia ondo prestatzen dute, eta galdera pila bat izaten dituzte gonbidatuarentzat. Baina ez pentsa galdera denak buruz ikasten dituztenik, gidoiak izaten dituzte mai gainean, eta oso garrantzitsuak izaten dira elkarrizketa ondo egiteko. Ia ba, Pots, ondo ulertu badut, bigarren eskuko azoka, Pots eta Lotxen eskutik. Ze izango da azoka hori? Edo nun izango da? Bai, begira, hori izango da Auskalo Mendiko 5. eraikinean. Horre hongo gara Euskal Herriaren zain. Aizu eta zenolako produktuak saldu behar dituzue? Adibidez, zuek erabiltzen ez dituzuenak salduko dituzue? Bueno, bai, eta gero, denetik, jendearen abst. Vale. Bueno, entzuleok onarte gaurko saioa gogoratu, Pots eta Lotxen azoka, bigarren eskuko azoka, Auskalo Mendin. Vale, kanpoan gaude. Bueno, listo, egin dugu elkarrizketa, ze iruditu zaizu? Oso ondo benetan, Bai. Oso. Gustatu zaizu? Aitziber arazoak. Kable bat solte zegoen eta elkarrizketa ez dago grabatu. Nola kable bat solte, zer raroa, ez? Ate magikoa entzun da, Zuk entzun duzu? Entzun, zer? Aitziber joan egin behar dudala, bale? Baina, Pots, elkarrizketa? Lasai, idatziz pasatuko dizut, bai? Agur! Vale, payasoak payasokeritak, supongo? Beti gertatzen zai zerbait. Oraingoan, ez da elkarrizketa grabatu. Ea nola saltzen dio da Lotxi hau. Bueno, asmatuko dut zerbait. Animo, Pots!